bera burdinezko gizona da. Eneko Llanos! Arratsaldeon, Eneko! Arratsaldeon. Apa! Zuzara, Iron Mana. Bueno, hola. Burdinezkoa, edo altzairuzkoa, edo nahi duzuna, eh? Hola, handeitzen dira egiten ditugun frogak, ez? Egiten ditugun frogak, ez? Zu zer zara, kirolaria, Iron Mana, igerilaria, korrekalaria, txirrindularia? Ba, ni gazo guztien gainetik kirolaria konsideratzen naiz, ez? Niretzat, kirolaria naiz, kirola gustatzen zait, kirol pila bat egiten ditut, gustatzen zaizkit, baina bereziki, ba, bueno, nire bizitza eta nire profesioa ba, triatloia da eta konkretuke ba, distantzia luzeko triatloia eta kasu honetan ba, Iron Mana, ez? Aha, Gasteiztarra, Kozumeldik, Mexikotik etorri berria zara, bai. Eta ondo joan zaizu gainera, ez? Bai, nahiko ondo, izan da ja denboraldia amaitzeko induan froga, printzipioz ez neukan egutegian sartuta, baina, bueno, azkenean animatu nintzen bertan izatera, eta emaitza, bueno, ja, sasoi puntua zen urtean zerki duana, baina emaitza azkenean ona izan da, hirugarren geratu naiz, eta, bueno, euskal helburua fiskat. Azken froga zen, erdi deskantzura joan zina, esan zen nuen, Kozumela joango naiz, Mexikora, lasai-lasai, eta hirugarren eginda etorri zara. Bai, bai, bueno, pizkat ere gauzak ere hartia doaz, nire oporrak ziren, o pizkat oporrak izateko aukera polita zen ere bai, orduan, pizkat dena ondo, ez dakit, dena ondo etortzen zitzaidan. Ja, zuenak beti harritu egiten hau, ze lehen da bizi, ia lau kilometro igerian. Gero, bizikletan zemate egiten dituzue ba, egun da lauro behi. Eta gero, maratoia, korreka, berrogeita bi kilometro paseak. Bai. Hori guztia egiteko zema demora? Ba, frogaren arabera, kondizioen arabera eta rekorridoaren arabera, baina normalean sortzi ordu eta laurden inguru ibiltzen gara. Ja, ba, zerbait, eh? Bai, bai, denbora azkarrak dira eta, bueno, gainera geroz eta denbora azkarrakoak ari gara lortzen, orduan, bai, bai. Demoraldia, ja bukatu duzu, eh? Bai, hau zesan nire azkeneko froga, orain, bueno, atxen aldi bat daukat aurretikan, nire oporrak orain azten ditut, eta, bueno, bai, urtarri aldean, basiko nahiz pizkate urrengo urterako testakuntza azte. Ba, ziurrenik martxo inguruan hasiko naiz lehiatzen, ordu arte pizkate prestakutxarekin hasiko naiz, entrenamenduekin, eta nik uste lehenengo lehiaketa serioa martxo inguruan ingo dudala. Eta hori baino lehen izango duzu bizitzako frogarik zailenetako bat, ez? Esan diguten ez? Ba, jala da. Urtarrila maieran aita izango gara, eta orduan hori izango da hori da daukagun erronkarik handiena, eta gira zan da oso ilusionatuta gaude horrekin. Eta nola entrenatu zara horretarako edo nola entrenatu zaretez? Ba, momentuz entrenamendu gutxi egin dugu, eta nik uste gero praktikarekin jarriko garela pizkate sasoian, eta berna, berna modatzen garen. Ja, eta nola entrenatzen zara zu bestela? Neguan adibidez orain, triatloilaria zara, oso sasoi honean zaude, neguan zer egiten zu? Nola eusten diozu zure sasoi puntu horri? Bueno, normalean neguan denboraldi hasiera izaten da, orduan entrenamendua pizka lasaiagoak izaten dira eta, bueno, ba egunean bi hiru entrenamendu saio egiten ditugu, batzuetan ba hiru kirolak sartzen ditugu egun berean, igeriketa, biziketa eta korrika, beste egunetan ba agian bakarrik biziketa saio luzeago bat egiten dut. Gero ere gimnasioa noizean behin behintzat astean bitan sartzen dugu, orduan azkenean ni honetarako bizit naiz, honetaz bizit naiz, profesionala naiz. Posible da honetatik bizitzea? Orduan egun osoa daukat hau egiteko. Posible da honetatik bizitzea? Bai, bai, bueno, zorionez niretzako posible da, ez nik uste oso babes lehona dauzkat, maitxak ere noski laguntzen dute. Ba hori lortzen, eta bai, nire kasuan bai, zorionez. Ja, Joko Olimpiarrekin alaretza oso ondo moldatu ez? Bueno, bitan egon naiz Joko Olimpikoetan, Sydneyn eta Atenasen, Sydney trialoia lehendabizikoz izan zen kirole olimpikoa.
eta bueno, ia izan da emaitzarekin ez bata ez bestean ez nintzen posi geratu, baina ja bertan izatea ba ia izan da esperientzia izugarria izan zen. Ja, eta esperientzia izugarria, baina gero ja hor ja klak aldaketa egin zenuen, ez? Eta Iron Man izatea erabaki zenuen edo bai, 2004ko Joku Olimpikoen ostean, Atenaseko Joku Olimpikoen ostean, ba erabaki nuen distantzia luzera salto ematea. Eta hortik aurrera bai ja ibili naiz Iron Man frogetan, distantzia luzeko frogetan eta pizkat horretik handukan egiten dituen froga hiek ba pizkat aldera utzi ditu. Daia guztiak irabazi dituzu, baina Hawaiirekin ze pasatzen da? Zer dago? Bueno, Hawai da guretzako munduko txapelketa eta frogari garrantzitsuena eta ia izan da azkenengo urteetan ez zait nahi nuen frogatera. 2008an bigarren geratzea lortu nuen, baina bueno, aurten 11. geratu naiz. Baina ez dut oraindik lortu berriro, ba horre nik uste dudan o nik eman dezakedan errendimendua ateratzen, ez? Orduan bueno, a ber datorren urtean berriro saietuko naiz eta noiz izango da datorren urtean Hawaiiko frogari? Beti izaten da urrian. Urrian izaten da, beraz hori buruan hartuta prestatuko zara. Bai, hori da helburu nagusia eta horretarako egiten dut plangintzasoa. Ja, de dio, baina 37 urte dituzu ja, eh? Ez da ezergatik, baina 37 urte, tira, ez? Horlako frogak egiteko ja muga batera iristen ariko zara, edo topperik ez dago zuen ofizio honetan. Bai, bueno, ba, hau jendea berrogei eta gutxi urterekin oso ondo ibiltzen dana, ze azkenean hau resistentzia kirol bat da, iraupen kirol bat da, orduan batxutan nadina ere gure kontura jokatzen du, ez daukagu ba, gazteek daukaten txispa hori o abiadura hori, baina bai daukagu kapazitate hori ba, ordu askotan zehar, ba hor ondo ibiltzen, ez? Orduan bai, esan da ja ez daukat urte asko horretik, baina nik uste handik 2 urte onak izan ditzazke dela. Ja, beraz gazteek izan dezaketen freskura eta taindarra eta hori, ez? Baina burua bai, ez? Burua, esperientzia eta azkenean gauza kualitate horiek ere gure modalitate honetan, ba noski oso garrantzitsuak izaten dira. Ja. Eta prestatzailea ere Iñigo Mujika duzu, bai. Bueno, neukan, Iñigokin orain dela 2 urte arten ibili naiz, eta orten ja hasi naiz entrenadore amerikar batekin. Bai, hori ez nekien, bai. Bai. Entrenatzaile amerikar bat daukatzen bai? Bai, bai. Eta zergatik edo ona delako edo bueno, ze eskaintzen dizu? Dave Scott daka izena, trialoian ibiltzen den edo zein badaki Dave Scott norden, Hawaiian bost sei aldiz irabazi du. Ja. Orduan bera badaki nola ze egin behar den o nola entrenatu behar den, ba Hawaiian ondo egoteko. Ze esate dizu, berak? Bueno, ba pizkat gomendioak eman dizkit lasterketetarako, entrenamendu planak elkarrekin pizkat behiratzen ditugu eta bueno, nik uste esperientzia asko duen gizona dela eta nik aurten nabaritu dut pizkat hobetu dudala eta bueno, nik uste entrenamendu motan aldaketa egin dituen aldaketa ba lagundu diatela pizkat. Yeah. Aurrera pausu hori ematen. Ze, zu ezagutzen zaituztenak esate dute oso ondo prestatzen duzula zure burua, oso kalkulatzailea zarela, oso milimetriko hitza erabiltzen dute. Bueno, ez dakit, enbesterako da nahi azen da. Bai, entrenatzen dudanean, bai gustatzen zaidala, ba, entrenamendua behar bezala egiten eta daukadana egiten. Baina gero ez dakit, nik uste askotan improvisatzea eta gustatzen zaidala, baina bai entrenamenduek entrenamendu bi buruz, entrenatzen dagoenean bai gustatzen zaidala gauzak argi ukitzea eta dena behar bezala egiten. Eneko Llanos egin ari gara izketan, baina Eneko Llanos marka bat ere bada, ez? Bueno, bai, marka bat, badauzkat batea egin dituen bere garaian produktu batzuk, bueno, logoa ere badauka, eta bai, ez dakit. Produktu batzuk arropa, dibidez, ez? Egin etorkizunerako proiektu txiki hori hasi genuen noren dela urte pare bat, eta bueno, ikusiko dugu noraino iristen garen horrekin. Tira hori izan diteke beraz zure urrengo bizitza nolabait esateko, ez? Bai, bueno, triatloia lehen esan dugun bezala ez da betirako eta batorkizunerako ere zerbait hasi beharko naiz pentsatzen, ze hori, ez da azkar eta urte asko ere... Gustatu litzaizuke, Jon, zure semea, zure bide bereko izatea? Bueno, segaitik ez dakit.
gustokoa baldin badu eta gustatzen baldin bazaio trialoia o bentsak kirola egitea, ba ni duari gabe, o, bueno, ne babes eskainiko diot, es, baina gero, bueno, bera ikusiko du, bera ikusiko du, agian ez da ez du ezer jakin nahi. Baina txiki-txikitatik korrika hasi beharko du mutilak, ez? Bueno, ikasi beharko du korrika. Aita bentsak korrikan ikusiko du. Igeri egiten. Bai. Eta bizikleta ere segurazko tira triziklotik pasa gabe, ez? Bai, bai, bai. Aizu, Eneko, eta elikadura, zuk asko zaintzen duzu? Bueno, bai, entrenatzen dugu danean, entrenamendu garaietan, bai, saiatzen naiz ba ondo jaten eta bai, ze azkenean hori gure gorputzean sartzen dugun gasolina da eta behar ona izan behar da, ez? Ja, baina aragirik okelik ez duzu jaten? Ez, ni barazki jalea naiz eta ez dute zaragirik ez arrainik eta zer jaten. Esnekiak eta esnekiak, arrautzak, zean behin bai, ze azkenean deskaste asko daukagu eta proteina ere behar dugu eta bueno, bai esnekietan eta arrautzan proteina aurkitzea oso erraza da eta horiek bai sartzen ditu da nire jateko moduan. Eta ez duzu okelarena zer da, pensamentua, filosofia edo... Bai, ja. Zer horretik. Ze batzuk bakizu zer esate duten, okelik ez baduzu jaten, ez duzu indarrek izango, ba, zurea da, adibidea, ez? Hori da. Erki, ba, Eneko Llanos, ba, bene-benetan eskarrik asko, bisita egiteagatik, bat, bi eskarrik asko egindako denboraldiagatik, zorionak, zuri eta zuen eskalagunari, familia handitu hazi ingo zaizuelako, eta suerte, urrengo denboraldian. Eneko Llanos, bene-benetan, eskarrik asko.